urtzioa uztuak amarrakin, Joanesek 5 gau pasa eta ia buruak irakin. Oraindik abuztu luzea da Joanes mesedez jakin, herriko festako zaitzazu baina eskufrenuakin. Herriko festako zaitzazu baina eskufrenuakin. Baizeren biak egin behar dira, parranda eta kantatu. Sarri zaila da noraino egin ta neurria nola hartu. Neri gau pasa gustatzen baitzait hori eginez gozatu. Gaur ere ala etorri naiz ta ez didazu esomatu. Gaur ere ala etorri naiz ta ez didazu esomatu. Trinitate plaza, Trinitate plaza. Hemendik behintzat ez du itxura eskasa. Hau da giroa eta hau da jende jasa, deia bordatu dugu falta da terraza. Holako publikoakin izan da erraza. Holako publikoakin izan da erraza. Ezer eskuik begera, eta goitik bera, eta goitik bera. Irrifarrak ikusten ditu topera, armaia bihurtu da orko eskailera. Pena orain eguzkia dator kopetera. Euskaldun asko gara, honek arabera. Euskaldun asko